Kaixo, Atxaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Lehenik eta behin esker etortzeagatik, hemen zaudeten hoi eta etxetik ere streaming bidez ari zareten hoi, eskerrik asko. Egia da, arraro xamar dela ez, baina gutxienez hemen gaude, aukera daukagu gauden egoera honetan gutxi batzuk behintzat hemen egoteko eta eskertzekoa da. Esan didate gogoratzeko mesedez, maskara denbora guztian jarrita ukitzeko, dena aurpegia ondo estalita, eserita egon bertzarete denbora guztian, eta irteterakoan txandaka ingo dugu, bai? Hango aldean zabetenok poliki-poliki hasiko zarete irteten bukaeran, eta nengoak azkenak. Bale? Bueno, hasteko, Kutxa Fundazioak eta DIPC kantolatutako hitzaldi ziklonetara etortzeagatik eskerrak. Urteak daramatzagu bi erakundeak horrelako divulgazio hitzaldiak eta antolatzen. Eta, azkenean, publiko ez espezializatuari zientzia eta teknologia eta ikerketak eta helarazteko modu ezin hobea dira, ez da? Ikertzaile adituak, punta-puntako zientzialariak eta modu atsegin eta gertuko batean aukera dute guztioi beraien eginkizunak pixka bat erakusteko. Harrera oso nahi izan da urte hauetan guztietan zehar, eta hori dela eta 2019an hitzaldi ziklo hau zientzia kutxa izenaren pean hasi genuen. 2019an izan genuen zikloa, iaz tamalez ezin izan zen burutu behar bezala, eta aurten berriro ekin diogu, eta hementxe gaude lehenengo egun honetan. Bai DIPC eta baita Kutxa Fundazioak partekatzen dugu zientzia plazaratzeko grin hori, ez? Eta horregatik gaude hemen. Izan ere, zientzia eta ezagutza Kutxa Fundazioaren oinarrizko lerroetako batzuk dira. Besteak beste, zientzia eta ikerketa gizartean eta gizarteratzea, gizartearen garapenerako ezinbesteko direla iruditzen zaigu, eta hori dela eta esfortzua ez da. Ez baina lan egiten dugu zientziari plazaratzen, horrelako ekimenen bitartez, museoen bitartez eta barren bitartez. Eta askoz gutxiago ere ez, zientzia ziklo hau disfrutatzeko ahaleginetan. Mila esker Larret, DIPC-aren izenean ere, Donostia International Physics Centeren izenean, mila esker etortzeagatik, oso pozik gaude Kutxa Fundazioarekin zientzia ziklo hau egiten jarraitzeagatik. Gu ikerketa zentro bat gara, fisika egiten dugu eta inguruko disiplinak ere lantzen ditugu, fisikaren inguruan. Baina hasieratik oso garbi dugu zientziaren divulgazio oso garrantzitsua dela eta estrategikoki landu dugu bide bat izan da. Urtez urte, programa zabal bat sortu arte, markatu eske maskarilla gora eta bera nahi. Eta programa horren barruan zientzia kutxa hitzaldi zikloa gure harribitxietako bat da. Oso garrantzitsua da, urte asko daramatzagu Kutxa Fundazioarekin kolaboratzen, Handi Aretoan bere garaian, zuetako batzuk gogoratuko zeate, eta Nobel sariak eta perfil oso alduko jendea elkartzeko aukera izan dugu, urte hauetan zehar, beraz oso pozik gaude. Eta aurtengo zikloari dagokionez, ikusiko zenuten, dagoeneko, gen bidaiaria jarri diogula, aurten denontzat ez da urte xamurra izan, eta beste gauza askoren artean bidaiatzeari ere utzi egin diogu. Iruditu zaigu polita izan daitekeela aurten, perfil abenturazalea, esploratzailea daukaten zientzialarei omenaldi bat egitea, eta era berean guri ere aukera bat eskaintzea bidaia bat egiteko gaur, zientzialari eta divulgatzaile bikain baten eskutik. Gainera, mugak irekizizkigu duten egunean, bisitatzera joan ginen, flixean, egon hori da egunerokotasunean, eta iruditu zaigu oso polita izango zela hemen gertuko zientzialari eta divulgatzaile bat ekartzea, lehendabiziko hitzaldi honetan. Programari dagokionez, ikusiko zenuten foietoan, lehenbiziko egun honetan jaserilari izango dugula, geologoa, eta hurrengo egunetan, asteazkenetan izango dira hitzaldiak, ekainean eta uztailean, eta izango dugu Maria Intxaustegi 23, eta uztailean Jeronimo López eta amaitzeko Mirjana Apobik izango ditugu. Komentatu nahi dizuegu izen emateak astebete lehenago irekiko direla, nola afora oso murriztua den COVID-aren egoeragatik, nahi dugulako jendeari aukera eman izen emateko, orduan astebete lehenago irekiko dira Kutxa Kultur gunean, webgunean.
eta bueno, izena emateko aukera ez daukanak, jarraitu ahal izango du tini.cc/zientzia kutxa webguneren bitartez streamingez bokatako ditugulako hitzaldi guztiak. Eta besterik gabe, gaurko hizlaria aurkeztuko dizuet. Asier Hilario, geologian doktorea da, eta Euskal Kostaldeko UNESCOren munduko geoparkeko koordinatzaile zientifikoa. Gaur egun geologia zientzien nazioarteko batasuneko ondare geologikoaren nazioarteko batzordeko presidentea da. Eta, geoparkea, ez dutako asko ezagutuko dezute, baina lixa izango litzake geoparkearen zati nagusiena. Bere eginkuzen nagusiak, elurreko zientzien komunikazio eta ondare geologikoaren kontserbazioa dira, eta hainbat divulgaziozko liburu eta artikulu idatzi ditu, duela gutxi kontatu dugu gainera dokumental bat ere egin zutela, eta gero gogoratuko dugu dokumental horren izena gomendagarri iruditzen zaigulako. Gainera, gonbidatu genuenan, pentsatu genuen Flixari buruz hitz egingo zuela, baina berak esan zigun, Pirinei buruz hitz egin nahi zuela, eta kontatu zigun, tesia berdako zona axialean egin zuela. Beraz, iruditzen zait, oso interesgarri izango dela guretzako, hemen Pirinoen maitale asko eta asko elkartzen gara. Eta besterik gabe, mila esker gure gonbidapena onartzeagatik, eta hasi gaitezen hitzaldiarekin. Aurre hasi, mila esker. Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin, eskerrak, ezin du beste moduan izan, Biperi eta Kutxa Fundazioari. Horrelako proiektu polit batean, divulgaziorako proiektu polit batean, parte hartzeko aukera emateagatik, bertako, ez dakit zientzilari, baina behintzat, gustatzen zait egiten dutena, eta gustatzen zait egiten dugun hori kontatzea, eta bereziki gustatzen zait gainera, proposatu zidatenean, aurtengo jardunaldi hauek, ez dakit, jende bidaiari horrekin zerikusia zeukala, eta, nahi zituztera zientzilariak edo hitzaldiak horren inguruan, pixka bidaiaren inguruan, edo esplorazioaren inguruan, edo horrelako zerbait. Azkeneko urtean apenas ezin izan dugulako bidaiatu, eta denak gutxiago edo gehiago, falta mota dugu hori, ez? Nik falta mota dut, nire lanbideangatik desenti bidaiatzen dut, mundu guztian zehar, baina benetan urte bat pasadan honetan, zarantzarik gabe, gehien falta bota detena izan da Pirinioeta joteko aukera. Gure gertu daukagun mendikate hau, eta maiz, ez astebururo, baino maiz, eta aspalditik, nik bentsat, jun eta disfrutatzen detena, ni bezala nik uste jende asko, ez? Eta beste bidai internazional eta exotiko guzti horiek, hasieran bai botan dituen faltan, baino bastante laister, pasazitzaian, nola baita esateko mamorreina hori, ez? Baina Pirinioeta joteko gogoa ez. Pirinioeta joteko gogoa benetan, nik sentituet hori falta mota detela. Eta horregatik pentsatu nuen, aukera ona izan zitekeela, gaurkoan hori ona ekartzea, ez? Pirinioak gertu ditugulako, Pirinioak ederrak diralako, oso politiak diralako, eta Pirinioetan oso urrutira joan gabe, 200 kilometrotara dauzkagu, oso urrutira joan gabe, buruarekin, imaginazioarekin, askoz urrutira joteko aukera daukagulako. Pirinioetan, pixka bat, paisaia horien atzean dagoena begiratuz, ikusi ditazkegu glaziarrak, ikusi dezakegu basamortu bat, ikusi dezakegu koralezko arrezife bat, ikusi dezakegu Himalaia bezain altua izan zen mendikate bat, eta horiek gauza guztiak, Pirinioetako mendi horietan izkutatuta daude. Azkenean, nik barkatu ez honekin, apenas ezin dut arna sartu. Orduan, nahiko nukena da, gertura oso urrutira joan gabe, hemen Pirinioetako paisaia hauetan, askoz urrutirago eramango gaituen bidai bat proposatzea. Eta hortaz, etorkizunean, gure mendi maite hauek, eta gure esaten dut, gu ere Pirinioetako zati bat gera, beste begi batez ikusteko aukera izatea. Eta sarrera horrela eginda, irutzen bezizue, hasi egingo era. Lehenengo, jarri nahi izan dut, lehenengo diapositiba bezala, denontzako oso ezaguna izango da mendi bat, Monte Perdido mendia. Monte Perdido mendia, benetan da lur dinamikaren monumentu bat. Lur dinamikaren monumentu bat. Zergatik? Monte Perdido mendia dalako Pirinioetako 3. mendirik altuena. 3.395 metro dauka. Da, oso mendi altua, 3. altuena. Eta bere tontorrean fosil itxastarrak daude.
arroka horiek, kareharri horiek, itsaso azpian sortu zirala. Hortaz, noizbait itsaso azpian sortu den zerbait, gaur egun mendikaten bateko mendirik altuena, edo ia altuena, egotea, hori, zalantzarik gabe da, lurraren dinamikaren eredu oso ona. Ez da edozein mendia, eta gainera, Monte Perdido da Europa guztian dagoen kareharrizko mendirik altuena. Inkluso Alpeetan ez daude kareharrizko horrelako mendiak. Gero ikusiko dugu nola dan posible, noizbait, itsaso azpian sortutako arroka batzuk gaur egun 3.300 metrotara egotea. Orduan nik uste beste inor baino hobeto irudikatzen du zer diran Pirinioak eta zer dan lurraren dinamika mendi eder honek. Eta hori aspalditik dakite zekiten aspaldiko esploratzaileek, ez? Adibidez, Luis Ramón de Cardoniez da Pirinioetako esploratzaile nagusietariko bat, eta begira 1802 urtean idatzi zuen liburu horretan ze esaten duen, ez? Esaten du sobre esas cimas que son verdaderas extremidades de la Tierra, el observador, invitado al recogimiento por la grandeza de los objetos y el silencio de la naturaleza, contempla sobre su cabeza la inmensidad del espacio y bajo sus pies la profundidad del tiempo. Benetan, dakienak Monte Perdido zer dan, nola sortu da Monte Perdido eta nola bere azpian dituen Añizklo edo Ordesako kainoi horiek, ulertzen du oso ondo esan nahi du la inmensidad del espacio y bajo sus pies la profundidad del tiempo. Eta horiak gaurko hitzaldean, pixka saiatuko nahiko nuke azaltzen. Bueno, zer da gaurko hitzaldi hau edo gaurko aurkezpen hau eta zer ez da? Bueno, ez da Pirinioetako geologiaren inguruko liburu bat. Nik ez dizuet hemen esplikatuko Pirinioetako geologia guztia, ze aspertu egingo nizuek. Ez da Pirinioetako mendien katalogo bat. Hemen ez ditut erakutsiko Pirinioetako mendi guztiak. Eta sailkatu egin ditu, eta forma eta alturaren arabera. Hori ez dut egingo. Zer da gaurko hitzaldi hau, zer izan nahi du? Bueno, pues da Pirinioetako geologiaren, edo gure geologiaren ikuspegi partzial bat, nerea. Bakoitzak bere ikuspegia dauka, gauzak beti daukate ikusten dirunaren begirada. Nerea da gaur erakutsiko detena. Eta nolabait da, mendi konkretu batzuen aukeraketa bat. Ze aukeraketa? Nerea ere bai. Nere esperientziak, nere bizipenak eman diaten, argi horrekin, markatu argi horrekin, pentsatu dut, hoberena hauek dirala Pirinioetako geologia azaltzeko. Eta zalantzarik gabe, gaurko aurkezpenak izan nahi du, noizbait, horrela, askotan, ni egon nahi zen bezala, egondan jendearentzako omenaldi bat. Mendia handi baten aurrean jarri, txikia sentitu, hori da mendia edokan gauza hon bat, txikia sentitu erazten zaitula, txikia sentitu eta saiatu gauzak ulertzen. Mendiak dira edifizioak bezala, mendiak dute arkitektura bat, mendiak dituzten material batzuk, material horiek daude jarrita modu batean edo bestean, eta gero daude moldatuta modu batean edo bestean. Saiatu gauza horiek ulertzen. Bueno, hau oso eskema basikoa da, baina eskema basikoa ulertzea oso garrantzitsua da hitzaldi guztirako. Edozein mendi ulertzeko behar ditugu 3 pauso. 1, 2 eta 3, 3 pauso. Lehenengo behar ditugu material batzuk. Mendiak ditu arrokak. Behar ditugu arrokak. Ze arroka mota ikusiko dugu, arrokak. Gero behar dugu arroka horiek pilatzea, altxatzea, mendi bilakatzea, tolestea. Eta gero azkenik behar dugu mendiei, baiarei, forma ematea. Behar ditugu 3 prozesu horiek. Lehenengo materialak, edifizio baten bezala. Lehenengo materialak, gero arkitektura, nola jartzen ditugun material horrek bata besten gainean edo, eta gero azkeneko forma, gero ja azaleko forma. Gauza politiak egingo ditugu gainean. Bueno, lehenengo pausuan, materialak. Hau ez da zuzenean Pirinioetako, baina horregatik pixka azkar jungo nahi. Materialak, arrokak ez dira denak berdinak. Eta ez da berdinak ikutzea mendi bat kareharrizkoa, Monte Perdido bezala, edo mendi bat granitozkoa. Bueno, arrokak izan daitezke sedimentuak. Nun sortzen dira sedimentuak? Erliebe handietan, erreketan sortzen dira horrelako sedimentuak, hondartzetan sortzen dira arearriak, itsaso azpian sortzen dira sedimentu pila bat, itsaso azpian sortzen dira bereziki kareharriak.
fosil itxastarrekin sortzen dira kareharriak. Eta hau azpimarratzen dut, Euskal Herriko mendi gehienak kareharrizkoak dira, eta Pirinioetako asko ere bai. Bai? Orduan, baldin badaukagu mendi bat kareharrizkoa, horrek esan nahi du mendi horren historia azten dela itxas azpian. Baldin badaukagu mendi bat, adibidez, Adarra mendia bezala, hemendik gertu, konglomeratuz egina dagoela, horrek esan nahi du mendi horren historia segurazki erreka batean azten dela. Baldin badaukagu mendi bat, adibidez, Areharrizkoa Jaizkibel bezala, horrek esan nahi du mendi horren historia azten dela kasu honetan, itxas azpian arrolia oso sakon batean. Bai? Arrokak esaten dugu non azten da historia hori. Arrokak izan daitezke sedimentuak, baina izan daitezke baita ere magmak, lava. Lava hori hoztu egiten da, kristalizatu egiten da, eta lava horiek ematen dizkigu adibidez, hemen beran kristalizatzen balin bada, ez dakit zer esan, 5 kilometrotara adibidez, sakoneran, emango dugu olako granito bat. Edo lava horiek ateratzea balin badira sumendi batetik, emango dugu adibidez basalto bat. Midin bezala, gero ikusiko dugu. Edo baita ere, arrokak izan daitezke hirugarren taldea, 3 talde daude, sedimentuak, magmak, labak esateko, edo metamorfikoak, hauek dira oso arraroak, eta hauek dira zailenak. Baina hauek azkenean dira arrokak sortu diranak presio eta temperatura asko dagoen lekuetan. Normalean, plaka tektonikoak, gero ikusiko dugu, talka egiten duten lekuetan. Gero hitz egiten dugu hori buruz. Orduan, printzipioz, 3 arroka mota dauzkagu, 3 material mota daukagu mendi bat sortzeko. Eta bat euki du beste euki, historia ez da berdina. Bigarren atala. Nola pilatzen ditugu material guzti hauek mendiak sortzeko? Mendiak, hartzen baldin badugu munduko mapa bat, eta ikusten dugu nun daude kokatuta mendiak, mendiak ez daude edozein lekutan. Mendiak daude, plaka tektonikoak talka egiten duten lekuetan. Plaka tektonikoak zer dira? Plaka tektonikoak dira lurrazalean dauden pieza batzuk. Askotan jartzen da irudi hori, natila batean, gaieta bat gainean jartzea bezala. Benetan hori da. Lurrazalean oso fina, daude pieza desberdinak, eta pieza horiek azpian dagoen beroarengatik muitu egiten dira, oso poliki, baina muitu egiten dira. Oso poliki zen bada. Begira, konturatzeko, plaka tektonikoak mugitzen dira gutxi gora bera, media bezala 6 milimetro urtean. Hori da, gure azkazalak azten diran abiadura. Hori gogoratzeko erresa da. Hori gutxi da, hemen guk azten diranean, moztu eta kristo, eta listo. Baina horrelako kontinente puska bat, 20 milioi urteetan zehar, edo 100 milioi urteetan zehar, 6 milimetro urtean egiten dituenean, mugitu egiten da, eta sekulako indarra dauka. Eta batak bestearekin talka egiten duenean, denbora asko utzita, hor sortzen dira, horrelako arrugak nola baita esateko. Eta hori dira mendikateak. Mendikateak ez daude edozein lekutan daude, plaka tektonikoak talka egiten duten lekuetan. Eta zer gertatzen da plaka tektonikoak talka egiten duten lekuetan? Arrokak konprimitu egiten dira, deformatu egiten dira. Eta zer gertatzen zaio arroka bati konprimitzen dugunean? Hau. Tolestu egiten dela. Ikusten duzute, ze tolespuska. Honek dauzka, 300 metro alturan. Ikusten tolespuska. Edo gertatu daiteke baita ere, tolestu egiten dira, edo gertatu daiteke baita ere, eta hau mendietan oso importantea da, zamalkadurak sortzea. Zer da zamalkadura bat? Guk azkenean, zerbait konprimitzea dalin badugu, nengo da tolestu, konprimitzea dalin badugu da tolestu. Baina gertatzen da batzuetan, azten dara tolesten, ez du aguantatzen edo materiala rigidoagoa da, konportamentu rigidoagoa dauka, eta orduan tolestu beharrean zer egiten du? Hau konprimitzen duguena egiten du, hau jartzen da poliki-poliki honen gainean. Eta orduan zer gertatzen da? Dauzkagula, fijatu hemen, pilaketa honetan, zein da material zarrena eta zein izango da material berriena. Material zarrenak normalean dira, beran daudenak, eta material berriagoak zenbat eta gorago. Eta normalean, logikoa izango litzake, zenbat eta gorago, material berriagoak, zenbat eta berago, material zarragoak. Ojala, baina hori askoten ez da horrela izaten. Zer gertatzen da adibidez horrelako batekin? Batean, jartzen ditugula material zarrak, marroiak, han beran daudenak, berdeen gainean.
Eta horrela pilatzen dira materiala bata bestearekin eta altura hartzen dute. Eta errepikatu egiten dira. Ikusiko ditugu adibide honak, honena. Baina hau da gertatzen dena materialak konprimitzen diranean. Edo tolestu egiten dira, edo bata bestean gainean jartzen dira. Eta hori dira oso adibide honak. Hori da Posetz espadasen mendebaldeko pareta handia, eta ikusi, hau da bere garaian kareharrizko kapa handi bat, horizontalean zegoena, eta behira zet tolespuska dagoen hori, behira zet zuaitak ze tamainakoak dian. Eta hemen beran, egiten dut horrela, honek hemen ez du funtzionatzen, hemen beran, dauzkagu mendi hauek, daukatela gutxi gora bera 100 milioi urte, bai? Hau da, Peña Montañesa. Aintza dago hemen, eta Bieltzaldea araldea, bai? Pues hemen Peña Montañesa eta Kotillako kareharri guztiak, dauzkate gutxi gora bera 100 milioi urte. Eta hemen azpien dauden arrokak, 80 milioi urte. Nola da posible hori? Gainean eukitzea zarragoak dira materialak. Posible da, honengatik. Eta horrelako desplazamentuak izan daitezke 100 kilometrotakoak. Pentsa, 100 kilometro moitu dira. Orduan askotan, jakin behar dugu, ez bakarrik arrokak zein diran zarragoa o zein berriagoa, baita ere nundik etorri dan. Puzzle horretan. Eta hirugarren pausua, behin materialak dauzkagu, material hori guztia pilatu egiten da, edo tolestu, edo bat agaztenean jarri, oain behar dugu forma eman. Forma polit bat eman. Mendi forma eman. Baiara forma eman. Eta horretarako, izotza, ura, haizea, eta hori gertatzen da, azkeneko milaka urteetan. Edo nahi behar zute 5-10 milioi urteetan, ez askoz gehiago. Hori ikusiko dugu orain, hau da, Pinetako baiara. Imaginatu hemen, Pinetako baiara honetan, hemengo arrokak eta hemengo arrokak berdinak dira. Orduan, nola sortu da baiara puska hori? Zenek kendu du hor dagoen, hor zegoen material guzti hori? Ez da erresa, hemen pentsa, ez dakit, hemen 500 bat metro diferentzia dago, eta baiara horrek, ia 20 kilometro dauzka. Hor aukera bakarra da, horrelako glaziar bat, bere garaian, han izatea, eta glaziar horrek material guzti hori igatzea. Ez dago beste elementurik horrelako kapazitatea daukana, horrelako baiarak sortzeko. Hori ikusiko dugu bukaera. Edozen kasutan, mendian dauden formak, dauden erliebeak, dauden testurak, dauden lerroak, ez dago hor ala beharrez. Denak dauka orden bat. Begiratu egin behar da, eta orden hori aurkitu egin behar da. Eta gainera orden hori errepikatu egiten da eskala desberdinetan. Gauzak ez daude hor kasualitatez. Gauzak daude hor beti zerbaitegatik. Eta hori da geologoen lana. Begiratzea paisaia hori, eta saiatu gauzak ulertzen. Hase ikusten, hau desberdina, hau eta hau desberdina da, hau koloreak, hau segurazki desberdina da, segurazki hau eta hau berdina da. Hasi gauzak ikusten. Hemen marra badago, hemen ere marra badago, biak alde berdinera egiten dute aldapa, hasi gauzak ikusten eta hasi eskemak egiten. Mendian zaudenean, fijatu behar duzu nik suerta egin nuen, eta nire doktora utzapirinuetan egin nuen, fijatu behar duzu gauza guztietan. Gauza hundietan eta gauza txikietan. Fijatu behar duzu gauza guztietan. Adibidez, Toles hau dago Posetz mendira iotzen, kanal fondara sartu baino pixke balenago. Eta fijatu hemen daukagula, ikusten ez, arroka bat, tolestuta horrela, idaz toles polita. Osake hori noizbait konprimitu egin da. Baina konprimituta gero, arroka hau, ikusi, pitzatu egin da. Hor daude bi pitzadura. Toles hori dago, hau dago, hola, moituta. Osake lehenengo tolestu egin da, eta gero pitzatu egin da. Apuntatu hori. Apuntatu, neurtu, eta ber gero beste lekuetan ikusten dituzun gauzak, enkajatzen duen. Azkenean, guk egin behar duguna da, ulertu. Ulertu behar dugu, zer gertatzen da hemen. Zergatik dauzkagu mendi horiek hor. Eta zergatik diran bezalakoan. Fijatu koloreetan. Koloreak informazioa asko ematen digute. Koloreak ematen digute arrokaren informazioa. Hemen adibidez, oso nabarmen ikusten da, hau da, Estoseko baiararen bukaera. Hortikan bestaldera, ja Biados aldera jisten gera. Hemen adibidez, zenbat arroka mota
ikusten dituzue? Zenbat kolore desberdin ikusten dira? 2, 3, bai? 2, 3, bai. Hau, alde batetik, gorria, hori gauza bada, seguro. Hau, beste gauza bada. Material desberdinak. Nik esango nuke hau ere beste gauza badala. Bai? Fijatuko gara gauza gehiagotan. Hemen, gutxi gora bera ikusi ditazkegu horrelako raia batzuk, hor ikusita baita ikusi daitezke raia batzuk, hemen enkanbio ez dira inongo raiak ikusten. Fijatzea lin bagea, hori zuek ez dakizute, baina fosiletan begiratzea lin badegu, ikusiko dugu arroka hauek, haiek, baina askoz zarragoak dirala, askoz zarragoak da 150 milioi urte zarragoak, osea, askoz zarragoak. Eta leku berdinean daude. Zergatik? Segurazki, bien artean, osea, mundu hau eta mundu hau desberdina da. 100 milioiko diferentzia daukate. Nola da posible biak juntu egotea? Segurazki, bien artean, faia handi bat dago. Pitzadura handi bat, non bi gauza desberdin hauek juntu jarri dituen. Ez da kasualidadea, baiara, justo, faia hori dagoen tokian egotea. Nun sortzen dira baiarak? Arrokak biguinagoak dian lekuetan, edo puskatuta dauden lekuetan. Arroka puskatuta baldin badago, erraixago igatzen da, eta baiarak sortzen dira. Gugatzen baldin badugu mapa bat, mendiko mapa bat, eta ikusten dugu baiaren distribuzioa, orientazioa nolakoa da. Horrek esango digu, ez beti, baina askotan esango digu, mendi horien egitura, faia nagusiak, pitzadura nagusiak, nolakoak diran. Ze baiarak askotan sortzen dira pitzaduratan, ez da kasualitatea. Bueno, horrelako adibide bat, gero ulertuko ditugu hobeto gauza hauek. Mendian gaudenean, begiratu behar da gertu urrutikoa ulertzeko eta urruti gertukoa ulertzeko. Bi gauzak egin behar dira. Hau da kanal fonda, hau da lehenoko leku berdina, posetzea jotzeko leku bat, bide normalena, nolabait esateko, Angel Oruseko refugiotik. Bueno, hemen iotzen da, posetzea, posible da iotzea bastante errez, kanal hau dagoelako. Ze bestela, begira zen olako mendia eukiko genuken. Eta kanal hori askotan elurrakin egoten da, askotan krampoiak eraman behar dira posetzea jotzeko hemendik. Hemen, fijatzea alin bagera, gu kanal horretan gaudela, jarriko nintzake hemen, kanal horretan, eta ara, ikusten duzu frenteko mendian, kanal berdina. Segurazki izango da, eta arroka hau, itxuraz gauza berdina da. Segurazki izango da, hor pitzadura badatorrela. Eta pitzadura horrengatik igatu da materiala, eta ematen dugu kanal hori. Fijatzen alin bagea gertuan, detailean, gertuan dauzkagun arrokak, hauek, adibidez, ikusiko dugu hori. Eta hor ze ikusten da. Hori ikusten da, gauzak puskatuta daudela. Hori da, kaos bat. Ikusten da gauzak puskatuta daudela. Hori pitzadura handi bat dago. Horregatik dago kanal hori hor, eta horregatik guk aldegu mendi horretara igo. Bueno, mendian hartu behar dira laginak. Oso importantea da arrokak mikroskopioan ikustea. Arrokak mikroskopioan ikusten ez ditugu, ez dira ulertzen, ezin dira ulertu. Arrokak ikusi behar dira mikroskopioan. Zergatik? Mikroskopioan ikusten diren gauza asko ikusi. Hau da granito bat, mikroskopioan, mineral pile bat bata beste pegatuta, magma hori kristalizatu danean, sortu diren mineral guzti horiek kristalizatu dira, hauek dira. Baina ikusten dagoen badagoela horrelako bola bat, eta bola honek baditula ikusten horrelako forma bat, ez? Piskat, sigmoide forma hori egiten du. Hori geologoek badakigu interpretatzen, eta badakigu hori ikusita deformazioa izan dela modu batekoa, orientazio batekoa. Segurazki, patroi hori berdina, errepikatuko da baita ere, mendian beste gauza askotan. Orduan, oso importantea da laginak hartzera, ze mikroskopian ikusiko dugun horrek lagunduko digu asko ulertzen paisaian, haundian ikusiko duguna. Azkenean, mendian lan egiten dezunean, egin behar da dena neurtu. Dena, ez da bakarrik ikusi, gero brujula batekin joan behar da, eta neurtu behar dira norabideak, neurtu behar dira inklinazioak, GPS-erekin neurtu behar da kokapena. Neurtu, apuntatu dena.
kuaderno batean, dena apuntatu. Mapa batean, marraztu, imaginatu gauzak. Imaginatu nola izan zitekeen hori lehenago. Nola dan posible gaur egun daukazun paisaia hori ikustea. Pentsatu. Egon, eserita mendipuntan, eta pentsatu, eta pentsatu, eta pentsatu. Galderak egin zure buruari asko. Saiatu galdera horiek erantzuten. Behin eta berriz, behin eta berriz, behin eta berriz. Eta azkenean, mendian zaudenean, horrelako apunteak hartzen, egingo dituzu horrelako eskemak. Hau da, adibidez, Portillon ingurua, hemen daude sekulako mendipuskak, Lezat, Koairat, eta, daude sekulako mendipuskak, egiten dituzu horrelako eskemak, horrelako marrazkiak, arroka mota ezberdinak, nola egon daitezken orientatuta, edo azkenean, nik bere garaian tesi egin nuenean, hemen daukagu posetzeko, hau da, granitozko magma handi bat, gero esplikatuko dugu zer dan, hemen beste bat dagoela, horiek tolestuta daudela modu batean, tolestuta daudela beste modu batean, hori guztia ez dut inventatu, hori guztia ikusi egin dut, neurtu egin dut, eta gero marrazki bat egin dut. Interpretatu dut, hemendik bera dagoena, hori bai interpretatu dut. Azpikoa, nolakoa dan. Ez nagoz exactamente seguro nolakoa dan, baina bueno. Azaleko guztia ikusita, Pirinioetan lana egiteak, mendia lana egiteak, daukan abantaia handia da, desnibel asko dagoela. Claro, 2000 metroko desnibelak dauzkagu. Orduan, vertikalean ere bai, ikusi ditzazkegu gauzak. Ia, geologia 3 dimentsioetan ikusteko aukera daukagu. Ikusi leno, esan dugun faia handi hori, estoseko baianan, hori egon horitzak. Edozein kasuetan, mendiko lan egiterakoan, aiatzen geha horlako gauzak egitea. Baina benetan jakiteko zer dagoen mendia azpian, nola sortu den mendikate hori, mendiko gure lanarekin ez gera aiatzen. Horretarako behar dugu sismika. Sismika reflexion deitzen dana. Eta hor egiten da. 80. urtean, hamarkadan, egintzan proiektu bat, oso importantea Pirinioen egitura ezagutzeko, eta da hau. Perfil ECORS deitu zana. Zer egiten dute? Bartzen duzu, iparraldetik egora, 3 lekutan hartu zen, eta egiten dituzu nolabaiteko lurrazalean leherketa batzuk, sismika onda batzuk sartzen dira lurrazpira, eta sismika onda horiek bueltan etortzen dira, depende ze arroka daukan beran, lehenago edo beranduago. Orduan horrek bai ematen dizula informazio zuzena, azpiko arrokak ze arroka mota dian, eta ze inklinazio daukaten. Horrek bai ematen dizu, eta perfil ECORS horrek, hasierako datuak eman zituen horrelako marrazki bat. Eta hemen ja ikusten da bastante garbi, horren interpretazioa da hau. Horri ikusten da bastante garbi, hemen badaudela gauza batzuk erdi horizontalak, pixkat hemen bera aldea jaisten diranak, hemen bastante lio ikusten da, hor pixkat horrela sartzen dana ikusten, eta hemen. Horren interpretazioa da hau. Eta horren interpretazioa zer da? Pirinioak sortu dirala, Iberia eta Europaren arteko talkarengatik. Baina talka hori, Europa Iberia baina asko handiagoa da, honetan ere bai. Talka hori ez da simetrikoa. Biak ez daude baldintza berdinetan simetriko izango balitz, badatuz bi kontinenteak horrela, talka egiten dute eta ongo ditzen dira. Kasu honetan gertatu dena da, Iberiako plaka bestearen azpian sartu dela pixka bat. Hori ikusten den bezala. Ez da interpretazio bat, hori datuak dira. Hori da, sismika horrek, ematen dizkigun datuak. Eta hori horrela dalako, Iberiako plaka sartu dalako hemen azpian, goran dauden egitura nagusiak asimetrikoak dira. Pirinioa da, mendikate asimetriko bat. Eta hori Pirinioak ezagutzen dituzuenak oso ondo ulertuko dezute zer dan. Pirinioetako tontorretan gaudenean, Frantziara begiratzea din badugu, Frantziako lautada segituan dago. 5 kilometrotan Oloronen zaude. Segituan dago. En cambio, hegoaldera begiratzea din badugu, Ebrora aiatzeko, Hueskara aiatzeko, daritugu, ez dakit, 1 kilometro. Oso asimetrikoa da Pirinioa. Zergatik da asimetrikoa? Bere talka asimetrikoa izan zelako. Iberia sartu zelako Europaren azpian. Gero ikusiko dugu, baina kalkulatzen da, Pirinioak sortzeko egintzen mozketa,
160 kilometro zirala. Leheno 160 kilometro itxaso zana, gaur egun daude Pirinioetan. Gero ikusiko dugu hori eskema batean. Vale? Bueno, eta lan asko egin eta gero, Frantzian eta Espainian, azkenean hau da Pirinioetako mapa geologikoa. Hau niretzako da monumentu bat. Hau da urte askotako lana, kooperazioa, eta hau niretzako benetan da gizakiak pentsatzeko daukan gaitasunari egindako monumentu bat. Hor dauden, hau ez da interpretazio bat, hori da horrela. Hor dauden material, kolore, raia guztiak dira mendian dauden bezala. Material bakoitzak dauka kolore bat, adin bat, kolore bat, dena. Hemen dago informazio pila bat. Vale? Bueno, horren simplifikazio bat, pues ikusten duguna da Pirinioak dauzkala behintzat bizati oso ondo desberdinduak. Bat, erdian dagoena, zona axiala ditzen zaiona, erdigunea, eta bestea iparraldean eta hegoaldean dagoenak. Bi hauek bastante antzekoak dira. Baina hau bastante desberdina da. Eta honek kointziditzen du bastante ondo honekin. Erdiko hau gauza bada, eta hau beste gauza bada. Arroka mota desberdinak dira, eta egiturak, formak desberdinak dira. Oain ikusiko dugu diferentzia eta zergatik diran bi gauza desberdin. Vale. Berez, Pirinioak bi mendikate dira. Hori da sekretu handiena. Pirinioak mendikate bat, ez Pirinioak bi mendikate dira. Bata, bestearen barruan. Eta hori da oain ikusiko duguna. Pirinioak ez daude hor kasualitatez, esan dugun bezala, Pirinioak hor daude kontinentak mugitzen diralako eta talka egiten dutelako. Vale. Hortaz, honek nolabait esateko baita ere dauka munduaren egoerarekin ere enkaje bat. Esaneten bezala bi Pirinio daude. Bat, deituko diogu mendikate Pirinio zarra eta bestea Pirinio berria. Vale? Pirinio zarra, gogoratu mendiak sortzeko berritugula 3 etapa. Materialak sortu, materialak pilatu eta forma eman. Vale? Hori da, ziklo oso bat. Pirinio zarrean daukagu ziklo oso bat. Gutxi gora bera, 500 eta 200 milioi urte artean gertatu zen hori, oain ikusiko dugu nola. Gero, hori guztia higatu egin zen, desagertu egin zen Pirinio hori, higatuta, eta beste ziklo bat. Berriro sortu zian arrokak, berriro pilatu zian, eta berriro higatzen ari dira momentu honetan. Bale? Bi ziklo, bi mendikate bata bestearen barruan. Lehenengo mendikate hau, zarrena, hori da oain ikusiko duguna, zerikusia dauka Pangearekin. Entzungo zen duten noizbait, duela gutxi gora bera 300 milioi urte, kontinente guztiak bat egin zutela makrokontinente batean. Pangea izena zuen horrek. Karo, kontinente guztiak bat egiterakoan, ostras, hor egon zan talka hori izan zan sekulakoa. Eta talka horren ondorioz, sortu zan sekulako mendikate bat. Sekulakoa ez dut doainik esaten. Kalkulatzen da, gaur egungo Himalaiaren antzeko altuera izango zituztela mendiaiek. Duela 300 milioi urte sortu zirenak. Eta Pirinioak mendikate erraldoiaren zati txiki bat izan ziren. Gero, Pangea, hasi zan, hemen sortu zan, lehenengo mendikate hori. Puntu gorria da gu gauden lekua. Gero Pangea hasi zan disgregatzen, kontinenteak hasi ziren mugitzen, disgregatzen, eta poliki-poliki, mugimendu horretan, berriro itxaso bat sortu zan, Iberiak eta Europak derrepente forma pixkat hartu zuten, batak bestearekin talka egin zuen, eta hor sortu zen bigarren Pirinioa. Eta gero, gaur egun ja, bigarren Pirinio hori, Pirinio berria, ari da, higatzen eta forma hartzen. Vale? Bueno, guazen ikustea Pirinio zarra, lehenengoa. Bai? Duela 500 eta 200 milioi urte inguru. Bueno, gogoratu dala hori, Pangearekin bukatzen da, baina Pangea baino lehen, kontinenten distribuzioa guztiz desberdina zen, guztiz desberdina. Hemen, hasieran itxasoazpian geunden, itxasoazpi horretan, sortzen dira, ikusten itxasoazpi horretan, sortzen dira, itxasoazpian sortzen dira, arroka normalak. Kareharriak, areak, horrelako gauzak. Talka egiterakoan, sekulako talka egin zuten, eta arroka guzti hauek egin ziren deformatu. Baina talka hori hain potentea izan zen, hain indartxo izan zen Pangea sortzeko talka hori,
material batzuk funditu egin zirala. Eta funditzerakoan magma poltsa handiak sortu ziren. Eta hori importantea da, Pirinioetako mendi nagusientzako ikusiko egun bezala, bai? Gogoratu honekin, arrokak itsasazpian sortzen dirala, gero Pangea sortzerakoan hori denak konprimitu egiten da, bai? Eta hor sortzen dira horrelako magma poltsa handiak, beroarengatik, indarrarengatik, bale? Bueno, zein dira itsaso zar haien azpian sortutako materialak? Pues hauek adibidez, hauek dira Pirinioetan dauden arrokarik zaharrenetarikoak, Batximala ingurukoak. Pues hauek dira eskistoak itsasoaren azpian sortutako buztinak, beraz buztin pila, buztin pila. Edo pixka bat beranduago, ia 200 milioi urte, hau da, Benazke gainean dagoen Sierra Negrako arbelak, oso mendikate polita, oso berezia, dena beltzak, edo gehien bat itsaso azpian sortzen dira kareharriak. Esan dugun bezala, itsaso azpian sortzen dira fosil itsastarrekin kareharriak, bale? Eta adibidez, garai hartako kareharriak dira foratatakoak, edo dira iseiakoak. Hemen ikusten ez dute, claro, itsaso azpian sortzen dira materialak, sortzen dira metaketa bidez. Hortaz, horizontalean. Hasiera baten horizontalean, baina talkarekin hori tolestu egiten da, eta hemen ikusi materialak daudela horrela. Bai, inklinatuta. Baina bira, hau dena. Ze kareharri pila dagoen hor. Hori da, itsasoaren azpian sortu ziren koralezko arrezifeak. Hor barruan daude, duela gutxi gora bera 200 milioi urteetako koralezko arrezifeak. Pangea baino lehen. Edo adibidez hauek, bai? Oso mendi ezagunenak ekarri ditut. Edo adibidez hau. Binemalen oso garbi ikusten da, bi arroka mota daudela. Daukagu Binemaleko pareta nagusia, txuria, bai, txuria edo grisa, kareharria, beti, baina puntan, Zerbillona inguruan, puntan, marroia. Bueno, pues horiek dira, karo, itsasazpian, koralezko arrezifeetan, kareharria dagoen lekuetan, karea edo biziduna dagoen lekuetan sortzen da kareharria, eta inguruetan, bizidunak hainbeste ez dagoen lekuetan, sortzen dira buztinak edo areak. Nahastu egiten dira arroka batzuk eta bestek. Hemen ikusten den bezala. Duela 200 milioi urteetako itsasoak emandako sedimentuak. Eta hori guztia, Pangeako kontinenteak gerturatzen hasi zirenean, tolestu egin zen, deformatu egin zen, baina deformatu beira nola deformatzen den. Ikusi, kareharri horiek, gehi buztin horiek, nola dauden deformatuta. Nei mendian guztia ez aitasko, saiatzen, ulertzen, ikusten dana, eta ikusten ez dana. Hori da oso importantea, zen mendian, ikusten deguna baino gehiago, faltada, ez dago. Zer esan nahi du ez dagoela? Esan nahi du, zenbat arroka mota daude hemen? Zira baten, nik esan nuke nagusiki bi, bai? Grisak eta gorriak. Hemen, grisak. Eta bestean, gorriak. Grisak, gorriak. Zer dira, grisa gorria bata bestean gainean, edo kapa berdina da. Hau berez da, hola, hemendik dator, gero egiten zuen horrela, hemendik handi joa, goenetik dator, egiten du horrela. Kapa berdina, kapa bakar bat, pentsat nola deformatu behar dan hori, horrelako malabarismoak egiteko. Eta zet tamaina daukan horrek. Baina esan dugun bezala, talka handi horretan, hain handia izan zen talka hori, materialak funditu egin zirala. Magma sortu zen. Eta magma poltsa handi horiek, hauek, hozten diranean, kristalizatu egiten dira. Eta ematen dizkigute, arroka hau, granitoa. Eta granitoa da oso arroka gogorra. Eta horregatik, Pirineotan, ematen dizkigu Pirineoetako mendi nagusienak, handienak. Denak ez, perdido kenduta, ia gehienak. Adibidez, Aneto, altuena. Fijatu, Aneto ez eta emezte interesatzen. Fijatu, maladetak, mazizo guztiak, hemen pixkatola atzetik ikusita, ze forma dauka horrek. Honek dauka, hartu hemendik, ikusten dute, hau dena da, holako bola handi bat bezala. Hemen ez dira kapak ikusten inun,
Hemen bezala. Hemen kapak ikusten dira superondo. Hemen, nun daude kapak? Ez daude. Hau da, granitozko poltsa handi bat. Bai? Batolito bat deitzen zaio. Edo plutoi bat. Eta gero, askoz geroago, azkeneko milaka urteetan, izotza etorri da, eta bolsa handi hori igatu egin du, eta sortu ditu horrelako kresta hauek, eta aneto hemen, eta baina hori dira, en fin, azaleko kontuak. Azkeneko urteetan gertatutako zerbait. Hau da, adibidez, horrelako beste bolsa handi bat, beste granitozko bolsa handi bat, plutoia handi bat, hau da Perdigero ingurua, eta hau jarri dut, hau da Pirineoetan dagoen 3.000 metroko mendi gehien dagoen mazizoa. Baina ikusi hau ze polita. Bueno, politean egitu zait. Baina tesia egin hemen, baina benetan da oso leku polita. Zer da hau? Hemen daukagu material eskisto horiek, buztin horiek, eta hau zer da? Hau, hola? Eta hau gero gainean, hau da granitoa. Eta hau ere bai. Eta hau zer da? Hau da, ikusten da, granito horrek, azpian bolsa handi honek, azpitik zeukan elikadura. Tximinia bat. Tximinia batetik iotzen zan magma guzti hori, eta hemen egiten du horrelako bolsa handi bat. Bolsa handi hau, atzekaldetik ikusita, da hori. Da, Perdigero bloke guztia. Horrelako itxura daukate granitozko mendiak. Granitozko mendietan ez dira kapak ikusten. Da, masa amorfo bat. Gogoratu zer dan. Bolsa handiak, magma bolsa handiak. Hemen oso ondo ikusten da neubilen. Horrelako bolsa handi bat. Eta gero, azkeneko 1.000 urteetan, izotza etorri da, eta izotzak egin ditu baiarak, eta krestak, eta horrelako gauza. Baina hori da azaldeko kontua, besterik ez. Bolsa handi hori granitozkoa, balaituz ere bai. Oso argiak dira. Ikusten dezuna horrelako kolorea eta oso argiak dira. Garmonegro ingurua ere bai. Horiek denak dira, hori, Pangea sortu zanean, duela 300 milioi urte, talka hartan sortutako magma poltsa handiak. Eta hemen gertu, Aiakuarria. Aiakuarria da, balaituz edo aneto, bezain Pirineo, eta bezain granito, eta bezain Pirineo zarra. Fenomeno berdina. Bueno, eta ze gertatzen da, hau berriro estoseko baiarara goaz, ze gertatzen da magma poltsa horien inguruan. Hemen ikusten dugu, arroka mota desberdinak, begia pixka bat eginda daukagu, nik argi esango nuke, hau bat, hau txuria, hemen segurazki karearri horiek, ikusi ditugunako hain arte, hemen segurazki eskisto horiek, buztinak, itxasazpian sortutakoak, hau, hoi igual da hau bezalakoa, edo igual ez. Hemen fijatzen bagea, kapak, gero fijatu koloreak eta kapak ikusten dian edo ez. Kapak ikusten dira? Pues nik esango nuke eskubiko hortan, nik esango nuke hau dala zerbait hola vertikala. Desde luego, hemen ere ikusten dira gauza vertikala korrela. Bai? Hemen ikusten dira hori, baina hori dira kanal oso azalekoak. Hau, berez, hau dira karearri horiek, ikusi ditugunak, beste mendietan, eskistoak, hola vertikalean, bata, pakete bat, beste pakete handia, eta hori dautako granitozko poltsa bat. Ze gertatzen da hemen inguruan? Granitozko poltsa horietatik gertu. Joder, arrokak egosi egiten dirala. Magma poltsa horiek oso beroak daude, eta arrokak egosi egiten dira. Eta egosten diranean, ematen dizkigute, horrelako erokeriak, edo obra arteak nahi baldin badezute. Hau da, pasada bat. Hau da, ikusitzek kaosa dago hor gora. Baina hau posible da, benetan, hor justu horren atzean, horrelako granitozko poltsa handi bat dagoelako. Eta beroarengatik arrokak egosi egiten dira, eta, pixkatik ja fluitu bezala egiten dute. Bueno, hau da, edo adibidez, kasu berdina, infiernoseko marmolerak. Hemen inguruan Pirineoetan ibiltzen geranak, marmolerako ezagunak dira, hauek dira marmolerak. Bai? Zer dira marmolerak? Berdin, marmola, berez, geologikoki marmola da, kareharria egosita, beroarekin. Marmola sukaldekoa beste gauza da. Marmola benetazkoa da, kareharria egosita. Nun sortzen da hori? Kareharria daukagunen, eta ondoan beroa dagoen lekuetan.
Hemen kareharria geneukan, eta beroan nun dago. Anatzean zer dago? Balaituz. Balaituzeko, deno ikusi dugu, granitozko poltsa handi hori. Balaituzeko granitozko poltsa handi horrek ematen dio beroa, kareharri masa honi, marmola bihurtzeko. Bueno, gutxi gora bera eta labur biltzeko, lehenengo Pirinio hau da, Pirinio zahar horren paisaia. Dauzkagu, kareharriak, grisak eta eskistoak, buztinak, duela 400 milioi urte inguru itsaso baten azpian sortuta, Pangea baino lehen. Eta baita ere, dauzkagu granitozko, hauek bezala, granitozko bolsa handiak. Vale? Hau da, paisaia tipikoa Pirinio zahar horrena. Vale. Talka hori, Pangea sortu zanean, talka handi hori sortu zen, eta gero poliki-poliki kontinenteak hasten dira disgregatzen. Eta disgregatzen hasten diranean, pitzadura handiak sortzen dira. Eta pitzadurak sortzen diranean, zer gertatzen da? Magma, hilotzeko aukera daukala. Eta magma azaleratzen denean, zer daukagu? Sumendiak. Miri, hau da ez da argazki tipikoa mirirena, baina jarriet oso ondo ikusten dalako. Miri da superbolkan bat, hori izan zen. Duela 260 milioi urte inguru. Ja, konpresio guztia pixka bat relajatu zanean, hori dena konprimituta dagoenean, ez dago lekurik pitzaduretatik magma hori gora iotzeko, baina relajatzen denean pixkat, pitzadura sortzen dira eta pitzaduretatik magma jo daiteke. Eta sortzen ditu horrelako sumendi puskat. Miri ez da Pirinioetako sumendi bakarra, hau da bestea. Anaiet da bestea. Hemen ere kapak ez dira ikusten. Hori da magma bat. Eta fijatzen bagea, Anaiet gainean, bai, hau da, bigarren pausua gaude, hor, mendiaran eraketan, Anaiet gainean, ikusi, dauzkagu, gero, aldamenean, daukagu bertize Anaiet. Guztiz, hau eta hau, desberdina da. Baina zein da erlazioa bat eta bestearen artekoa? Pues hemen ikusten da. Zein dago bat eta bestearen gainean? Gorria, txuriaren gainean. Osea, hau dena dago horren gainean. Eta hori dena, hango arroka horiek, hau, hemen lupa jartzen da nima dugu, hor ze ikusten da. Hau. Eta hau zer dira? Hau dira, areharriak, gorriak, areharriak eta konglomeratuak. Nun aurkitu ditzazkegu gaur egun areharriak eta konglomeratuak, harri biribilak, errekatan. Hauek dira Pirinio zarraren igaduraren sedimentuak. Mendikateak altxatzen diran bezala, igatu egiten dira, eta inguruan uzten dituzte sedimentu pila bat. Eta sedimentu horiek ikusten dira. Hauek dira mendikate zahar horren igadura sedimentuak. Pentsa, hemen inguruan ere, badauzkagu lehen esan dut, adarra adibidez, edo larrun adibidez. Pentsa, esan dugu, mendikate hori, zahar hori, izan zara Himalaia bezain altua. Eta desagertu egin zen. Desagertu zen igadurangatik. 50 milioi urte ingurutan, igadurak utzi zuen hori, hola. Denbora kontua besterik ez da, 50 milioi urte, denbora asko da. Mendi hau, baldin badago Pirinioetan mendi bat, nik esan nuke geologo gehienak aukeratuko genuena, hau da. Hau da Kastillo Atxer. Hemen mendikan gertu dagoen mendi bat. Zergatik? Mendi honek irudikatzen duelako beste edozeinek baino asko hobeto zer dan Pirinioa. Pirinio zarra eta Pirinio berriaren arteko erlazioa. Hemen dauzkagu Pirinio zarraren sedimentuak, errekak, errekak Pirinioetatik garbitutako sedimentuak, hauek, hau denak, eta gainean, zer dago gainean? Porque hori gainean dago. Zer dago gainean? Zer arroka izan daiteke orgoran ikusten dan gris hori? Norbait animatuko da. Arroka grisak, txuriak, grisak, diak kareharriak. Oain arte ikusi ditugun bezala. Horrek zesan nahi du. Bidazei historia kontatu dugun, Itxasozpi baten azpian geunden, Pangea baino lehen, Pangea sortu zen hori guztia altxatu egin zen, hori altxatu zen sekulako mendikateak emanez
baina gero igatu egin zen, eta igadura sedimentu horien gainean, hori ja kontinente bat zen, errekak, horren gainean zer daukagu? Kareharriak, osea, itsasoa berriro. Hasten da ziklo berri bat. Bukatu da lehenengo zikloa, hasten da ziklo berri bat. Bai? Are gehiago, kareharri horiek deformatuta daude. Goran, leheno argazki hemendik ikusi dugu, ordan ez genuen ikusten, baina beste lekuetetik ikusita, fijatu, pakete handi hau, pixkat dagoela horrela. Pixkat deformatuta dagoela. Bai? Osea, horrek esan nahi du, ez bakarrik erreken gainean itsaso bat geneukala, baizik eta gero hor sortutako arrokak berriro ere tolestu egin zidala. Bigarren zikloan gaudeia. Bai, hemen ikusten da oso garbi. Pirineo zarrean ze ikusi dugu. Arrokak sortu zirela, tolestu egin zirela, igatu egin zirela, hemen sedimentu hauek, gorriak, bai? Eta honen gainean, berriro, itsasoa. Bueno, eta orduan, hemen sartzen gea, Pirineo berrian, bigarren ziklo bat. Kontinenteak disgregatzen dian enean, kontinente bat zana, berriro bain itsasoa sartzen da poliki-poliki. Eta hor, kontinenteak azten dira dantzan pixka bat, Iberiak eta Europak berriro talka egin arte, eta gaur egun ezagutzen duguna altxa arte. Eta hau da, hegoaldean eta iparraldean, orain arte ikusi duguna da erdiko hau. Eta hemendik aurrera ikusiko duguna da hau eta hau. Bai? Hau da ikusi duguna bain. Hemendik aurrera, gaude, berriro itsasoan eta berriro talka baten ondorioz altxa egingoa. Itsaso horren azpian ze sortu zidan? Pues itsaso azpian sortzen diran arrokak, kareharriak, berriro. Baina askoz berriagoak. Ez 100 milioi urte, kasu honetan 100 milioi urte. Adibidez, hauek. Kotillako mazizo oso ikusgarria, dena kareharrizkoa da. Begira ze kareharri paketea, horrek 300 metro dauzka, lodieran. Edo hau adibidez, hau ez dakitatzen ez duten hau oso mendipolitia da, el turbon. Hauek dira itsaso tropikal batetako arrokak, berriro. Edo hau. Hau da monumentu bat. Zergatik da monumentu bat? Bueno, Ordesa da monumentu bat gauza askorengatik. Geologikoki ere bai. Bueno, hasteko kapak oso ondo horizontalean daudelako. Ikusi hemendik hasten gea, 85 milioi urteetako kareharriak, 70 milioi urteetako areharriak, 70 milioi urteetako kareharriak. Bat esten gaina, taka. Igual dauzkagu hemen 1000 metro arroka, itsaso horren azpian sortu ziren 1000 metro sedimentu bat bestean gainean, tal cual sortu ziren itsaso azpian. Gero etorri da glaziarra, gero ikusiko dugu, egin du baiara puska hau, eta uzten digu dena ikusteko moduan. Oso ondo ordenatuta, bata bestean gainean. Eta hori geologontako da txoio bat. Porque bestela gauzak egiten dira han eta hemen. Eta hau da, behar ditugu horrelako lekuak erreferentzia bezala. Eta bain, lizentzia bat utziko diazute, Frisiaren inguruan ez deritzeengo, baino bai. Arroka horiek dira exactamente adin berdinekoak hauekin. Fijatu, 60 milioi urte. 70 eta 60 milioi urte. Hau da, Zumaiako kate muga. Kate muga da dinosaurioen estintzioa, 65 milioi urte. Osa, adin berdina. Hori da, hemen. Dira, justo adin berdineko arrokak. Itsaso berdinean sortuak. 200 kilometrotara. Hauek, gutxi kubritzen zuen itsasoan, eta hoiek, itsaso berdinean, baino askoz gehiago kubritzen zuen leku batean. Hemen kubritzen zuen 100 metro, hemen kubritzen zuen 1000 metro. Itsaso berdina, gaur egun bezala. Gaur egun, hemendikan gutxira, kostaldean gutxi kubritzen du, eta gero kasoneko kainoi hartzen dugu, eta asko kubritzen du. Tos berdina. Frisia sortu zen hanberan, hoiek sortu ziren hangoran. Eta gehiago. Zein dira kareharrizko mendi horiek? Pirineoetan ikusi dugu hegoaldean eta iparraldean daudela. Nik deitzen diet Pirineoetako harresiak. Zuk Pirinioa ikusten dezunean,
hor dauzkazu dena, daude Ezkaur, Ezkaurre, Peñaforka, Bisaurin, Aspe, Koiarada, hoie guztiak, fila guzti hori, benetan da, arresi bat bezala. Hemen ikusten da bezala, telera, eta hauek gordetzen dute atzekaldean, gordetzen dute Pirineo Zarra. Edo adibidez, Nafarroko Pirineoa, hemen ikusi, hemen oain hasten zeate garraiak ikusten, pixkat orientazioak, paketeak ikusten, bai? Hau, argi eta garbi dago horrela. Bera ze paketeak dian. Hemen adibidez, Antsabereko orratza edo eskalatzen dena. Antsabereko orratza oso ikusgarria da, eta zer da? Berez da, Petretxeman, hau moetuta daukatu barkatu, Petretxemako bloke handi honetan, hemen dago pitzadura bat, pitzadura hori igatu egin da, eta gelditu da, isolatuta arroka bloke bat. Ez daukan misterio handirik. Oso ikusgarria da, baina hor pegatuta dagoen, egunen batean zer gertatuko zaio honi, hau, erori egingo dela. Horrelako beste asko existitu ziren bezala eta erori ziren bezala. Gure mendiak, adin berdinekoak, historia berdina. Vale. Eta hori, Iberia eta Europa, hori itxaso horretan, Iberia eta Europa talka egiten dute. Bai? Eta hemen kalkulatzen da, duela 81 milioi urte, Iberia gutxi gora gara hemen zegoenean, hemen 80 milioi urte, Europa hemen, hemengo itxaso horrek 160 kilometro zeuzkan. Eta Iberia poliki hasi zen, taka. Osea, 160 kilometro horiek daude gaur egun Pirineoetako mendietan. Nola da posible hori? Leno 160 kilometro zirana gaur egun 10 kilometro izatea. Hori da posible. Hola. Hartu, eta konprimitu, denbora askontzeak, eta taka, bat erazten gainen. Zuek pentsatu, zuen herriko mendia, urtean milimetro bat igoko balitz, urtean milimetro bat. Gure bizitzan, 1 milimetro. 1 urte, 1 milimetro. Inor ez ginak egai izango, konturatzeko, ni nire kasuan, Uzturre mendia, 1 milimetro gora egin dituela. Bai, ez dugu zumaten. Claro, jarri milimetro bat urtean, talka nagusia gertatzen da hemen, hemendik honea. 20 milioi urteetan. Milimetro bat urtean, 20 milioi urteetan, dira 20.000 metro. Osa, ez da ni siquiera milimetro bat urtean. Hau da, lizentzia bat pixka bat, Ze igotzen den bezala, jetxe egiten da, igatu egiten da, eta bar. Baina, da konturatzeko denbora. Azkenean, mendiak, nola da posible hori? Horrela, pilatu, tolestu. Hau da, monumentu bat. Eta hau da, mendi bat gainea, normalean kotxez pasatzen gara azpitik, eta ez gara konturatzen, hau da, Ezkaurre. Zuri izan dagoena. Baina begira Ezkaurre zer dan. Ezkaurrera, kareharrizko kapa bat, kapa handi bat, da, sekulasko tolesa. Sekulako tolesa, karo. Pentsa hori horizontalean zenbat okupatzen duen. Baina, horrelako tolesarekin zenbat moztu dugun ja. Edo beste tolesa bekari bidez, Añizklo sarreran dauden horrelako tolesa handi hori, oso zabala. Edo Janobaz sarreran dagoen toles polit hori oso toles politia da, oso vertikala, edo Gabarnik oinkaldean dauden, ikusten dituzute hortak toles pila bat. Baina batzutan, esan dugun bezala, arrokak tolestu egiten dira, eta beste batzutan, pitzatu egiten dira, puskatu. Eta puskatzen diranean, moitu egiten dira bat besteekin. Eta horrelako lekuetan, ikusi dezakegu nola moitu diran. Neurtu dezakegu exactamente noaka moitu dan. Hori horren ez den sartuko horrekin. Baina bai pilaketatan. Hau oso importantea da. Hau da, perdidoko mazizoa, punta de las olasen ikusten da oso ondo. Hemen figatza alin bagea, nik hemen, eta zuek ia ikusi beharko zenukete, ikusten da totxo horizontal bat, eta hemen, hau gainetik. Bastante garbi ikusten da. Ez da ikusi, hemen, marrazkian egin da. Dira, arroka berdinak, bata bestean gainean jarrita. Edo Sierra Berneran. Hau Lizarako refugioan. Lizarako refugiotik Bizaurin azpian. Ikusi, hor dauden kareharri horiek, horko paketea goikoa eta goikoa,
3 pakete daude garbi, 1, 2, 3, pakete berdina da. Da, horrelako zerbait. Tak, tak, tak. Bai? Toles bat, beste bat, bai? Pakete berdinak dira. Bata bestean gainean, horrela sortzen dira mendiak. Hasieran daukagu gauza bat horizontala, horrelako lodiera daukana, baina hori tolesten badugu eta jartzen badugu bat bestean gainean, pues hori da. Bueno, edo batzutan tolesak izan daitezke un lío. Hau da, adibide oso ona. Hau da zilindro, partidotik ikusita, hau da zilindron, hemen toles puska daukagun. Eta batek pentsatuko luke, digo, bale, tolesa ikusi dut, jazta, ulertzen dut mendia. Bai. Ikusi, hemen puntan, dauden material hauek, ez duten enkajatzen honekin. Hau, baino zarragoa da. Orduan, batzutan, ez da edo tolestu egiten da, edo zamalkadura daukagu. Izan daiteke, zamalkadura daukagu, eta gero, behin bata bestea gainean pilatuta dagoenean, orduan tolestu egiten da. Osea, un lío. Baina hori da gure lana mendian. Gauza guzti horiek ikustea eta rekonstrukzio bat egitea. Bai? Eta gero ja bukatzen juteko, Pirineoetan leno gogoratu Pirineo zarra igatu zanean utzi zituen sedimentu korri horiek. Gaur egungo Pirineoa ere altxatzen hasi zanean, lehenengo erliebeak duela 30 milioi urte, 40 milioi urte. Altxatzen hasi zanean igatu egin zen. Eta ze ikusten da? Pirineoen hegoaldean, badago horrelako barrera bat oso garbia, mapan ikusi daitekena oso garbi, ditugula konglomeratuzko sekulako paretak. Ezagunena, dudik gabe, Riglos da, baina, Barieioko inguruan, Guaran, edo Salto de Roldan, hau ezagunagoa da igual, baina honen berdin-berdina da, edo Sierra de Sis, ere bai, oso leku politia da. Horiek denak dira, lehenengo erliebeak altxatu ziranean, igatu ziran sedimentuak. Errekek, egatu zituzten sedimentuak. Bueno, eta ja, bukatzeko, azkeneko etapa, gaur egun zizelkatu forma eman martzaio. Edifizioari forma eman bar diogu. Baiarak, mendiak ez dira altxatzen mendi formarekin. Eta horretarako kontutan eduki behar dugu, gaur egun, arroka hauek sortu ziranetik, 60 milioi urte, 30 milioi urte, lehenago, klima askoz beroagoa zala. Eta poliki-poliki klima ozten jundala, eta hortaz, azkeneko urteetan ekuditu glaziazioak eta interglaziazioak. Klima izan da gaur egun baino, ja luparekin begiratuta gaur egun baino desente hotzagoa. Bakarrik duela 60 milioi urte, 60.000 urte, 60.000 urte oso denbora gutxi da geologian. Gizakiak bazeuden hemen inguruan. 60.000 urte, temperatura zen gutxi gora bera 6 gradu bajugoa. Pirineoetan zeuden 50 kilometro luzera eta 800 metro lodiera zuten glaziarrak. Gaur egun Karakorumen dauden glaziarran berdinak. Hau da rekonstrukzio bat. Nolako izango zen Pirineoa duela 60.000 urte. Hori ez da duela, hori atzo, eran egun da. Eta Pirineoetan zeuden, hori ematen du gaur egun Karakorumeko argazki bat. Eta horrela, ulertu daiteke, Pirineoetan egotea, horrelako baiara puskak. Hemen, material horiek eta material hauek berdinak dira. Hemen, falta da, erdian dagoena, norbaitek kendu du hori. Hori kendu du horrelako glaziar puska batek. Bereziki honek, ordesakoak, hemen ikusten da, rekonstrukzio bat, ikusi hemen, hau izango ditzake kola de caballo, ingurua, hemen goriz ingurua, hemen dikan baiara guztia jaisten da, torla, broto, eta handikan pixkat berago. 50 kilometro inguru zezkan glaziar horrek. Eta ia 800 metro izotz, 800 metro izotz. Edo beste baiara oso potentea, Pinetakoa. Ikusten dut hor, Pinetan ere, sekulako glaziar puska zegoela. Hau, Pinetako baiara. Horrelako baiara bat, bakarrik glaziar batek sortu dezake, izotzak sortu dezake. Eta adibidez, ikusten dira, Pinetan, hau da Pinetako, hemen egongo litzake, paradorea. Pentsa, gaur egun paradorean gaudela, aurrean daukagun pareta puska hori ia 1000 metro desnivel dauzka. Eta goran dago gaur egungo perdidoaren glaziarra. Pentsa, 1000 metro horiek, hor bat zegoela, 300, 400, 500 metrotako izotz puska bat, hortikan bera geisten.
Kaskada de Serac esaten denen Everestekoa, pues, hau izango zen horren antzekoa edo handiagoa. Pentsa, 1000 metroko desnibela daukala hor. Edo, edukiko zituen beste baiara txikiago batzuk, hau bezala, hori Llanos de la Larri deitzen dana, hemendik adibidez, ikusten da, eta hemen ikusten da, asko hobeto. Bai? Hemen beran baiara nagusia, eta hor gelditzen da, zintzilik, hor baiara nagusia, eta hortik antzetorren beste glazierra txikiagoa. Bai? Baiara nagusia, eta hemen beste glazierra txikiagoa. Eta zer gertatzen da, hau poliki-poliki urtutzen di joanean, urtuko da askoz lehenago txikia dana, bai? Txikia dana urtu egiten da, baina besteak jarraitu egiten du. Eta horren ze egiten du handiak, hemen, baiara honen bukaeran uzten du morrena lateral bat. Bere barruan, damazkin sedimentuak uzten ditu hemen. Eta horrek ze egiten du? Horrek egiten du, baiara honetatik datorren erreka, hau, hemen aurkitzen duela tope bat, morrena bat. Eta horregatik hemen sortzen da laku bat. Eta horregatik horrelako baiara askok, edukitzen dut horrelako forma lau-laua. Duela ezain beste, laku bat egontzalako. Bueno, eta guk ere hemen, ez genituen horrelako glaziarrak eduki, baino, aralarren, momentu berdinean, egontzan 5 kilometro inguru, eta 70 metro zabalera zituen glaziar txiki bat. Garai horretan, baina hori beste historia da. Eta ja bukatzeko, izotza handia, horrelako glaziar puskak, impresionanteak dira, ez? Baina benetan, Pirineoak, mendiak desgastatzen dituen elementu nagusia ez da izotza handia. Izotza handia ere bai. Baina izotz txikia da. Izotz txikia dago leku guztietan. Ura sartzen da pitzaduretan, arroka dago pitzatuta leku guztietan. Ura sartzen da pitzaduretan, gauero izoztu egiten da, gaur egunez, neguan bai, udaran ez, baina klima hotzagoa zanean beti, eta horrek egiten duena da, volumena handitu, eta egunero, tak, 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 eta horrela, desgastatzen dira mendiak. Pentsa, nola sortzen dira hauek, kantxalak edo pedrera deitzen direnak. Pues hauek, hori da, hor goitik eroritako material guztia. Eta hori da, poliki-poliki, egunero, gauero, ura izotza bihurtzen denean, sortzen diran harripilak eta handiak. Eta, kareharria, mendi asko sortzen dituena, oso arroka gogorra da. Baina dauka ahulezia handi bat. Eta da, euri urak, disolbatu egiten duela. Horregatik, kareharri baten ikus, hau da, arroka, baina ez dut emango, baina arroka gogorra, kareharri bat. Baina bidatzek kanalak edazkan. Hori urak disolbatu egiten du, kimikoki disolbatu egiten du. Eta errekak, sortzen dituzte geroia horrelako erroilak edo kanala handiak, hau oso ikusgarria da, Entremonekoa adibidez. Eta Pirineoak, hau azkeneko diapositiba da, Pirineoak dira, aldaketa klimatikoaren eredu edo adibide oso ona. Pirineoetan daude, Europan dauden, hegoalden dauden glaziarrak, azkeneko glaziarrak. Kalkulatzen da, hauetan ikertzen erabilenak, hau da, Perdidoko glaziarra. Gaur egun oraindik 30 metro zabalera dauzka, oker ez baliman nago. Kalkulatzen da, gutxi gora bera, 30 bat urteetan edo, glaziar guzti hauek, inkluso nagusiak, desagertuak egongo dirala. Pirinioa izango da, desberdina. Leno izan zan bezala. Gaur guk ikusten dugun Pirinioa da, gaur ikusten duguna. Duela 10.000 urte beste itxura bat zeukan, duela 1.000 beste bat, eta duela hemendikan 100 urtetara, edukiko du beste bat. Ez da, ez soberagoa, ez okerragoa izango da, beste Pirinio bat, eta beste eduki dute, disfrutatzeko beste modu bat. Hori da. Eskerrik asko. Mila esker, hasio, edan ura. Esportze handia egin dezuta, benetan oso interesgarrietan da. Jenbidaiaria buruz hitz egiten egon ginean esten genuen genuela, begirada berri bat, begirada zientifiko bat eskaini publikoari, eta nik, itzalea entzuten bitartean, hori da entzutzen sentitu dutena. Begirada zientifiko berri bat, begira biratzeko modu berri bat, beraz, mila esker. Nik galdera pila dauzka, baina ez dago kitneri galderak egitea. Orduan, ikustatuko litzai gukena da, publikoak, hitzaldiak sortu dizkizuen zalantzak, galderak eta kuriosidadea asetzeko momentua oraintxe daukagu.
Animatzen da norbait? Pirineoetan ibiltzen bat zeaten, seguro daukazutela galderaren bat. Normalen joeten zen. Igual ez hartuko den mendia, igual ez. Zaten bat, saiatuko erantzuten. Pirineoak nik norbait animatzen den bitartean, nik uste dut, nahi asko uste ez Pirineoak, Pirineoak objetiboki oso gauza honak daukatela. Pirineoak da mendikate bat, aparte geologikoki gauza asko ikusten dirala, erakutsi duten bezala, bi mendikate batean, eta gauzak oso ondo ikusten dira, vegetazio gutxi dauka, ondo ikusten dira gauzak. Desnibel nahiko handiak dira 3 dimentsioetan ikusiari izateko, baina Pirineoak daukate gauza bat niretzako oso ona dana, eta da eskala. Daukate oso eskala ona. Daukate eskala humanoa. Pirineoak dira nahiko handiak. Gure mendiak baino askoz handiagoak dira, txindokia handia da, anbota handia da, oso politiak dira, baina, ostras, perdido beste gauza da. Dira beste tamainako mendiak. Nahiko handiak dira guri impresionatzeko, guz txikiak sentitu arazteko, eta aldi berean ez dira hain altuak, Alpeak bezala adibidez, aldi berean ibiltzeko gaitasuna daukagu. Pirineoetan ibiltzea, inkluso goran ibiltzea, ez da zaila. Hori Alpetan ez da gertatzen. Alpetan goran ibiltzeko, ja beste historia bada. Beste materiala behar da, beste esperientzia behar da. Pirineoak dira hori, dira nahiko handia guri impresionatzeko, baina aldi berean dira irisgarriak. Guretzako ibiltzeko modukoak dira. Beran eta goran. Eta gero geologikoki dan marabila bat. Geologikoki ikusten dira gauza pila bat zentu guztietan. Horregatik etortzen dira, Pirineoetara etortzen dira, mundu guztitik etortzen dira unibertsitateak ikastaroak ematea eta ikerketak egitea. Bereziki ikastaroak egitea. Hemen. Apa, nik aldera bakat. Esan dezu begiratzeko karo mendibarrena ez dezu ikusten. Esan dezu sismo, ez dakiz zerriten zenutela. Hoiek dia destruktiboak, azkenean mendia utzi mar dezu, ez? Edo bakarrik esan dezu batzu diala, ez? Baina sartu, ez da inolako estandarik ez. Nola egiten diagulako? Ez, da makina bat, estanda bat ola gauzak puskatzen dituena, da makina bat gainean jartzen dezuna, eta horrek bialtzen ditu onda batzuk barnek aldera. Zuk, gero makina horiek entzen dutenean, hor ez da ezer ikusten. Ez du ezer ikusten. Eta uin horrek egiten dutena da, azpian dagoen arrokaren gogortasunaren arabera, gogortasun eta inklinazioaren arabera, uin horrek bueltatzen ditu gora, modu batean edo bestean, abiadura batean edo bestean. Horren makina horrek egiten duena da, uin horrek bota berunt eta jaso erantzuna. Eta horren arabera, zoaz raia horiek, azkenan egiten dituzuna raiak. Baina raia horiek benetazkoak dira, raia horiek markatzen dizute, raia horiek markatzen dutena da material desberdinen arteko mugak. Eta orduan, hortaz, inklinatuta baldin badago, horrek esaten dizu kapa horiek inklinatuta daudela, hone aldea, bare aldea, ze mendien ikusi dezakegunarekin, bai, ulertu ditzazkezu gauzak eta egin dezakezu interpretazio bat zer dagoen azpian. Baina, bueno, bizpairu kilometrotan, hori baino gehiago ez. Hori baino gehiago juteko, ja behar dituzu beste tresna batzuk, adibidez sismikako hori. Itendia ere bai zuloak hartzeko laginak edo ez? Ez. Laginak hartzen dira, eta laginak hartzen dituzu lurra zalean. Ez kaoz, ez zuloak. Pentsa, ez da beharrezkoa gaina, ze Pirineoetan ja bakarrik dagoen desnibelangatik, ia 2000 metroko desnibelak edukitzazkezu, eta ez hori bakarrik. Arrokak, mendiak daukan egituraren arabera, edukitzazkezu eskuragarri, berez oso sakon egon beharko luketen oso zarrak diren arrokak. Orduan, ez dezu behar zulorik egin. Struktura horrek beak ekarri dizkizu arroka zarro horiek, azpi-azpien zeuden horiek, ekarri dizkizu lurra zalera. Jakin bar da, nora jun, azkenean horiek hartzeko. Beste galdere badagoen. A ber, esplikaten. Toles duro horiek ainondo ikusten dianak, horrek suposatzen du harria biguina gongo zala, ez? Edo nola da posible, ze beste batzutan pitzatutak ikusten dira, buskatutak. Bai. Baina, hola doblatuta ikusten dian horiek nola gertatu da hori? Pues hori gertatzen da, edo arroka oraindik guztiz litifikatu gabe dagoenean, guztiz gogortu gabe dagoenean, ja bastante gogorra, arroka da, baina hor
Gaur egun dauden bezala egonda, bere konportamentua izango zen fragila, puskatu egingo lirateke. Baina, zuk hasiera batean oso gogor ikusten duzun arroka bat deformazioaren abiadura ere importantea da. Deformazio hori oso azkarra egiten baldin baduzu, puskatu egingo da. Baina deformazio hori oso polikian baldin badijoa eta temperatura altuarekin baldin badijoa, inguruan dagoen presio horrek lagunduta, horrek egin dezake denborarengatik eta pixka temperatura altuara horrengatik egin dezake rigidoa, gogorra, solidoa dan zerbait, horrelako tolesak ematea. Abiadura kontua da oso importantea. Eta pentsa horrelako toles bat sortzen dela 10 milioi urteetan. Ez da sortzen... 10 milioi urteetan egon da presiopean berotasun hori... Bai, 10 milioi edo gehiago. Osa, Pirineotan deformazioak irauten du 61 milioi urte. Tarteka izango da bortitzagoa hemen edoan, eta tolesak horrek ez du esan nahi deformazio guztiak irauten duela 60 milioi urte. Tarteka deformazio izango da gogorragoa alde batean edo bestean, zona batean edo bestean. Baina horrelako tolesak sortzeko arazorik gabe 10 milioi urte, arazorik gabe. Orduan, 10 milioi urteetan deformazio oso poliki joa. Eta bero horrek eta presioak ematen dio gaitasuna, nahiz eta solidoa izan, gaur egun ikusten duzun bezala, horrelako tolesak emateko. Baina badago baita ere momentu bat, konportamentua duktila dela, ez dela duktila, fragila dela, eta puskatu egiten dela. Eta orduan tolestu berran egiten dela, pitzatu, eta poliki ere bai, milimetro oso gutxiak, poliki, jartzen da bat bestean gainean. Zerikusi asko dauka denborarekin eta pixka temperaturarekin, baina gehiema denborarekin. Beste galderari? Bai, horren esan duzu, azkenengo fase horretan gaudela, Pirineotan igatzen ari dela momentu honetan. Ez dago goindikan plaken arteko talkari guztiz amaituta dago, edo badago goindikan mugimendurik eta azten nahi da? Hori, oraindik munduan badaude mendikateak oraindik aktibo diranak. Gaur egun azkenean da, beste gure historian fotograma bat besterik ez da. Adibidez Himalaia, baira mendikate bat, oraindik altxatzen nahi dana. Ez da espero, Himalaiaren kasuan, ez da espero askoz altuagoa izango danik. Zergatik? Ikuspegi geologikotik, pixka bat altuagoa bai izan daiteke, mendikan milaka urte batzutara. Baina askoz altuagoa, espero da ez, hau da galdera, ez da zuk esan duzun galdera, baina honen deribada bat. Mendi batek eukiditzazke, lurrean eukiditzazke 12.000 metro, 15.000 metro. Mendi, 15.000 metrotako mendi bat eukitzeko beharritu oso zimiento honak, oso zimiento zabalak. Eta Himalaiak ez ditu zimiento horiek, azkan oso ondiak dira, baina ez 15.000 metrotako mendi bat. Orduan, pentsatzen da, 9.000 metrotan dagoela, pixkat bere ekilibrio maksimoa. Himalaia bai da aktiboa, Pirineoak ez. Pirineoak ez dira aktiboak. Baina, adibidez guk hemen inguruan, Iruñan bereziki, noizbenka lurrikara batzuk dauzkagu. Lurrikara horiek dauzkagu faiak daudelako, pitzadurak daudelako, hausturak daudelako terrenoan. Haustura guzti horiek sortu ziren Pirineoak sortu ziranean. Orduan, Pirineoak sortu ziren haustura horiek, pitzadura handi horiek, gero, konpresio hori bukatzen denean, pixkat mendia ze egiten da, erlajatu. Erlajatu pixkat. Eta erlajatzeko erabiltzen ditu konprimitzerakoan sortu ziren pitzadura berdinak. Eta askotan, gaur egun dauzkagun lurrikara horiek, zerikusia daukate askotan gehiago erlajazio horrekin, bultzatze prozesuarekin baino. Gero Pirineoak sortu ziren esan dugu, duela azkeneko hau, duela 60, 80 hasi zan, hasiera, eta duela 20 arte edo. Faserik importantena duela 40 eta duela 20 bitartean. Eta gero, zer gertatu zen, behin Pirineoak talka horren, Iberia eta Europan arteko talkaren indar nagusia absorbitu zuenean, Pirineoak ja ez zuen gehiagorako ematen, deformazioak ez zuen gehiagorako ematen, eta orduan deformazio hori hasi zan hegoaldera transmititzen. Eta orduan gero sortu zen Kordillera Iberika bezala deitzen dana, sistema zentral, betikak, subbetikak, hartzen duzu, eta penintsulan, hartzen duzu mendikate nagusien adinak, bazarrenak, prozesu berdina da.
pixka bat zarrenak dira Pirinioak, eta gero pixka bat berriagoak, urrengoak, pixka berriagoak, urrengoak, eta berrienak hego-hegoaldean daudenak. Azkenean da, deformazioaren transmisio bat, behin goikoak aguantatzen ez duenean, urrengora pasatzen da, gero urrengora. Horregatik, azkenean Euskal mendiak, edo Kordillera Kantabrika guztia, Pirinioen jarraipen bat besterik ez da. Geologikoki Pirinioen jarraipen bat besterik ez da. Ja, adibidez, Kordillera Iberika hori ja pixka bat, Ebron bestaldea dagoena, ja pixka bat berriagoa. Mazizo Zentral pixka bat berriagoa. Sierra Morena pixka bat berriagoa. Betikaz pixka bat berriagoa. Nik ere galdera ingoetan. Interesatzen zaidalako, norak esan denari jarraituz. Orduan, ez baldin badago presiorik, zer gertatuko da Pirinioekin urrengo milioika urteetan? Separatu egingo da Iberia edo berriz, edo zer, Saramagoren liburuan bezala, o txorakiri bada, o... Iberia separatzea, bai, Iberia separatzeko, horretarako ez dago frogarik, hori gertatuko da nik. Badaude leku batzuk munduan, nun aktibidade tektonikoa, volkanikoa, termikoa somatzen den rift inguruetan, eta hor badakigu kontinenteak poliki-poliki separatzen hasi direla. Hori Pirinioetan ez da gertatuko, ez dago horren zantzurik, eta gainea bai badakigu Iberia eta Europa oso ondo soldatuta daudela. Ze gertatuko da? Igatu egingo dela. Igatuko da, poliki-poliki, gaur egun ze gertatzen zaio, poliki-poliki igatzen nahi dela. Zenbat denbora izango da hori? 20 milioi urte, 30 milioi urte. Pentsa, duela 300 milioi urte sortu zen mendikate erraldoi hori, Pangea sortu zanean, 8.000-9.000 metroko mendiak eman zituela, eta horren gainean itsaso bat jarri zen. Osea, hori igatu egin zen guztiz. Pirinioak ere poliki-poliki igatu egingo dira. Pirinioen igadura material gehienak hegoaldean behintzat noa jundira. Ebroara. Ebroko kuenka del Ebro, Ebroko aranera. Eta hori ira adibidez, Monegrotan edo Bardeetan ikusi ditzazka. Ebroko kuenka hori duela, oker ezpalimanago 5 milioi urte arte, arro itxia izan zen. Ebrok ez zeukan irteerarik Mediterraneora. Izan zen, barne itxaso bat bezala. Barne itxaso horretan, laku erraldoi horretan, gaur egun Ebro arana dana, hor sortu ziren, joan datu ez dakit, baino metro, sedimentu metro pila bat. Pirinioetatik etortze ziren, pentsa Pirinioetan zenbat materiala falta dan. Zuk hau ikusten duzu, desaten duzu, ostras, hemen mendi hauek, hemen ikusten dituzu ja hola, honek jarraitzen du hemendik. Hemen gero berriro egiten duela hola, honek jarraitzen du hemendik. Hemen goran dagoen guzti hori, ez dagoen guzti hori leheno bat zegoen, nunbaiten dago. Hori egatu egin da, eta sedimentu txikietan, junda Ebroren arro hori betetzen. Ebrok aurkitu zuenean bidea Mediterraneoa irikitzeko, orduan, hor pilatu ziren, hori nintzen zegoelatzen, baina ez dakit, 2000 inguru sedimentu, inguru metro sedimentu ez diran, Ebron pila bat. Orduan, Ebro hasi zanean aurkitu zuenean bidea Mediterraneoa irteteko, orduan, hasi zan erreka, hor zeuden sedimentu guzti horiek, ibaia, hor zeuden sedimentu guzti horiek, igatzen. Eta ordea, gaur egun Monegroetan, edo adibidez Bardeetan ikusi dezakegun prozesua. Eta nora eramaten ditu sedimentu guzti horiek, osake azkenean nun daude material guzti hauek, falta diran guzti horiek, edo Ebro aranean, Ebro arana ondia da, edo Ebro aranean, edo Delta del Ebron. Delta del Ebron dago sortua, ez Pirinioetatik bakarrik, Ebroko, Kuenka del Ebro, Ebroko arroak, elikatzen da Pirinioetatik, baina elikatzen da Betikatik ere bai, Iberikatik ere bai. Hor metatu zen, sedimentu pila bat. Azkeneko usteko ezpanago uste duela 5-6 milioi urte, aurkitu zuela bidea Mediterraneo, eta ordutik poliki-poliki, aira, garbitzen Delta del Ebron usten materia guzti hori. Osa, ez gertatuko zaio, igatu egingo bada. Igatu eta, baina ez gara hemen egongo.
Bueno, hemen utziko dugu, mila esker hasier berriz ere, zoragarria izan da zure hitzaldia, eta bueno, gainera badakigu grabatu denez, aukera edukiko dugola berriz ikusteko, ze niri igual mendi astera berriz ikustea komeni zait. Eta mila esker denei etortzeagatik eta berriz ere ikusiko gera 23an, bale? Venga, mila esker hau. Eskerrik asko.